Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 8 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Imanol, Janis, Cesc eta Irene Arrozpire izango ditugu Jaso ikastolatik datozenak. Hauek Jaso ikastolatik prestatzen duten 12. Musikala aurkeztera datoz. Eta beste alde batetik Bea izango dugu, HT gelditutik datorrena. Eta honek maiatzaren 11 Iruñean ospatuko den HT-aren aurkako eguna den inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1945 nazien porrotarekin bigarren mundu gerra amaitu zen Europan. Urte eta egun berean, ihesean zioan nazien hegazkin bat Kontxako hondartzan lurreratu zen, Donostian. Egun berean baina, 1963, Amerikako Indiarren mugimenduko 100 kideek Wounded Knee-ko okupazioa amaitu zuten. Eta bukatzeko, 1977, amnistiaren aldeko bigarren astea abiatu zen Hego Euskal Herrian. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean alde batetik, Oien Artez poesia musikatua egongo da Karrikiri elkartean. Oien Artez Aiande Oien Arten poesia musikatua eta kantatua antolatu du Karrikirik. Bibi bikotea Pantxis Bidart eta Monsieru Godourekin, arratsaldeko 7 Karrikirin. Beste alde batetik, Euskararen udaberriaren baitan, bertso afaria antolatu dute Bilkulpe elkartean Iluntzeko 9. Amets Arzaius, Saioa Alkaiza eta Sustrai Kolina bertsolariek parte hartuko dute. Izena aldez aurretik eman behar da 012 deituz. Ostiralean baita ere, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30-9 laurden gutxira arte, Piztuta Euskal Kultur Begirada 24 baitan Deiadarren kontzertua egongo da. Larunbatean, alde batetik Iturramako Zibiboxean 11:00-13:00 arte Ispilu Apainduak Sormen Lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko ditugu irudimena akuiatzeko eta gure alderik sortzaileena indartzeko. 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da. Heldu batek lagunduta joan beharko dira. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11:00-13:00 arte Joko Txukun lantegi jolasa egongo da. Utxun Txalaparta taldearen eskutik. Modu ludiko batean Txalapartaren oinarrizko arauetara gerturatzen saiatuko gara lantegi honetan. Ohiko kolpeak eta aur eguneko Txalapartaren inguruko hainbat ezagutza. 5 eta 10 urte bitartekoentzat. Gainera, Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko seietatik zazpiak arte, Piztuta Euskal Kultur Begirada 24 baitan, Munduari Itzulia 80 izeneko objektu eta txontxongilo antzerkia egongo da. Pasaporte urtek milaka lan izan ditu bere bizitzan zehar. Zaldizkoa, trapezista, zirku batean suhitzaile, inurri domatzaile, gaur egun garbitzaile lanetan dabil, baina edozein aukera aprobetxatzen du bere bidaietako pasadizoak kontatzeko. Phileas Foggekin batera 80 munduari itzulia emandako ura barne. Igandean, alde batetik, Julia Fernandez Zabaletaren pastorala egongo da San Francisco Eskola Publikoan. Julia Fernandez Zabaleta pastorala sortu du Zaldiko Maldikok eta bi egunetan taularatuko dute San Francisco Eskolan. Pasaden maiatzaren 4 arratsaldeko 5 eta maiatzaren 12 goizeko 11. Beste alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean goizeko 12:00-13:30 arte Piztuta Euskal Kultur Begirada 24 baitan Euskal Mitologiako Pertsonaiak izeneko antzerki espresioko tailerra antolatu dute.
Jolasaren eta gorputz adierazpenaren bidez, euskal mitologiako hainbat pertsonaia eta haien gainerako elezaharrak ezagutuko ditugu. Haietan eraldatuko gara eta imaginatuko dugu nola ibiliko edo mintzatuko ote ziren. Halaber, antzerki jolasen bidez, haien istorioak antzeztu eta berriak ere asmatuko ditugu. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, epai batek ezintasun osoagatik kaleratuta izan zen langile bat, lanera itzultzera behartzen du. Nafarroan Europar Batasunaren doktrina aplikatzen den lehen kasua da. Enpresak ezintasuna kontratua amaitzearen baliokidetzat jotzen zuenez, beste lanpostu batean jarri behar du. Argazki nagusian, lau pertsona atzo arratsaldean Aiozko urtegiari begira. Titularrean, Nafarroako hondartzarik onena. Lerateko badiak Aiozko urtegian bere kalitatea eta higienea egiaztatzen dituen bandera urdina izango du. Erkidegoan lehena izan da. Hori koloreko berrietan alde batetik Osasuna F ligarako bidean. Beste alde batetik Jasoren musikal berria. Hauen eskuineko berrietan, batetik, UPN-ren proposamen batek frankismoaren biktimak desegin nahi ditu. Bestetik, 184 osasun egoiliarrek Nafarroan hasi dute prestakuntza. Erdiko berrietan, alde batetik, traktoreka da ostiralean itzuliko da Iruñean. Beste alde batetik, Israelek Rafajo pasabidea hartu eta Gaza gizalaguntzarik gabe utzi du. Beheko berrietan, batetik, Agustindarren konbentua hormatu dute 6 pertsona bertatik atera ondoren. Bestetik, bera etari buruz Netflixen estreinatuko den thriller baten estenatokia izango da. Diario de Navarraren titular nagusian, aseguru medikoen kontratazioak gora egiten jarraitzen du Nafarroan. Etorkizuneko erakundearen azterlan batek osasun eredua aldatzeko beharraz ohartarazi du. Argazki nagusian, Aiozko urtegiaren argazkia daukagu. Titularrean, bandera urdina Aiozentzat. Aiozko uraren kalitate ona, segurtasuna eta zerbitzuak aintzatetsi dira. Beheko berrietan, alde batetik, Zintruenigoko bizilagun baten hitzetan, nire txakurrak salbatu gintuen etaren bombatik. Beste alde batetik, udalak Arantzadiko komentua hormatu du berriro. Jarraian, Israelek Rabatko pasabidea hartu eta Gazarako laguntza bidea itxi du. Goiko berrietan, batetik, Peralta digitalizazioaren buru. Bestetik, Taxoare, bere aldaketa handiaren aurrean. Bukatzeko, Osasunak finalerako txartela erabakita utzi nahi du. Gara egunkariaren titular nagusian, Lakuak 4 egunetan preso baten heriotzaren berri eman ez izana defendatu du. Berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak onartu egin zuen atzo Gararen galderei erantzunez, ostiralean Basauriko espetxean preso bat hil izana. Ez dugu egitate lizun horiek publiko egiten, argudiatu zuen. Argazki nagusian, Gazako zerrendaren barruko desplazamendu behartuak. Titularrean, Israelek Rafah inguratzen du, elkarrizketa zapuzten du eta beste exodo bat indartzen du. Ezkerreko berrietan, batetik, Anduezak esan du ez duela presarik gobernua osatzeko. Bestetik, Marcel Penaren erreportaia dugu, independentistak eta eskuin muturrekoak. Beheko berrietan, alde batetik, Mariano Torkualen hitzetan, taktika bat izan bada, Sánchez erratu eginda. Beste alde batetik, EHZ-ak arberatzerako kartela osatu du. Berriaren titular nagusian, Israelek erasoan segitu du Rafa, eta elikagaiak eta botikak sartzeko bide bakarra itxi du. Gazak Egiptorekin duen muga pasabidea tankeekin inguratu du armadak, Hamasen menia proposamena onartu eta gutxira. Gazako erasoaldiaren aurkako kanpainak hasi dituzte hegoaldeko kampusetan. Argazki nagusian, desplazatutako herritar batzuk Israelek suntzitutako etxe batean aterpe hartuta, atzo Rafahko Khan Yunis kanpalekuan.
beheko argazkian, Jesus eta Maite Aristegi Larrañaga anai arrebak Espainiako Kuelgamuros haranean ditugu. Titularrean, memoria duintzen. Jose Larrañaga osabari zer gertatu zitzaion argitzeko nahian dabiltza. Eskuineko berrietan, epaileak 24 urteko espetxe zigorra ezarri dio Rebeka Uaita hil zuen gizonari. Beste alde batetik, Lehortea kanpainan. Kataluniako gobernuak Idorteari aurre egiteko ezarri zuen larrialdi egoera indargabetu du. Hiru hilabetez indarrean eduki ondoren. Herritarren kezka nagusia da ur eskasia. Jarraian, Eusko Legebiltzarrak hilaren 14ean hasiko du legegintzaldia, ganbera osatzeko osoko bilkurarekin. Bukatzeko, Berangon lur eremu bat okupatzen ari ziren ekintzaileak kanporatu dituzte. Goiko berrian, J. Martina taldeko kideen hitzetan, ez dugu ulertzen intentzio iraultzailerik gabeko musika. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Ela sindikatuko Izai Bujandaren hitzetan, eros ahalmena berreskuratzeko hitzarmena behar dute Anfasen. Anfas elkarteko langileek greba eginen dute gaur eta larun batean. Hiru urte daramatzate hitzarmenik gabe eta eros ahalmena izugarri galdu dutela salatzeko aterako dira kalera. Negoziazioan euren eskaerak aintzat har ditzatela eskatzen ari dira. Eskuineko berrietan, alde batetik, Josune Aznarezen hitzetan, Pirinioetan lanean ari diren 25 irakasleek, formakuntza egiten dute bertako euskarazko hitzen erabilera sustatzeko. Josune Aznarez, filologo eta ikerlariak Euskara Nafar Pirinioetan hitzaldia eman du astearte honetan liburutegian, Antsoainen egiten ari den Euskararen udaberria kultur zikloan. Beste alde batetik, jaio da Atari Handia, Iturramako Herri Kultur Elkarteen Elkartea. Iturramak bizia behar du, auzo illa unibertsitate ikasleen pisu eta festa zaratatxuen paradizu izan ez dadin. Horrela aurkeztu dute Atari Handiako kideek elkarte berriaren asmo nagusia. Iturramako txistulariak, dantzariak, kantuz taldea, Olentzeroren elkartea eta konpartsa dira partaideetako batzuk. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrezketara oraingoan Imanol Janizesekin eta Irene Arrospiderekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon. Bueno, jaso ikastolako 12. Musikala aurkeztera zatozte, ezta? Hori xe bera. Eta bueno, hau noiztik egiten da, ze urtetik? Bueno, 2012-13 ikasturtean izan zen antzeztu genuen lehenengo musikala, txampon baten truke. Baina aurretik ere egin izan genuen ikastolan, akrobazia bersio bat 2011-2012 ikasturtean. Baina musikal bezala 2012-2013. Eta geroztik, barainoinen estrenatzen dara magu 12 urte. Pandemia urteak enduta, hor diskoa grabatu behar izan genuela, hor txegabiltza. Eta nola sortu zen hau egiteko ideia? Dena sortu zen gorputzezkuntzako klaseetan. Gorputzezkuntzan, 2. DBH-en eta 3. DBH-en, aritzen gara akrosporta lantzen, akrosport akrobazik bitartez landutako ariketak, eta ohartu ginen, ohartu nintzen nire kasuan ez, ikasleak banatzen dituela taldeak egiterako orduan, nolabait trebeenak zirenak mai artistikoan talde desberdinetan. Eta jo, galdetu nion nire buruari zergatik ez elkartu ikasle guztiak eta sortu zerbait voluntarioa, klasetik kanpo izan zitekeena, eta haien egarri artistikoa asetuta ikus ziteken, ez? Eta nonetzu den mugatuak batzutan klaseak dituen denboren gatik, eta igual bestekiren desmotivazioa gatik, eta agian motivazio handiago batekin errazago izan zezaketen zerbait handiagoa sortzea, ez? Eta hasi ginen, poliki-poliki, lehenengo akrosport funtzio hori egin genuen, eta horren urtean erabaki genuen irekitzea ikastolako kurso guztietara, animatuz kantatzera, bestuarioan laguntzera, estenografia laguntzera, alor desberdinetan. Sortu genuen 48 laguneko talde bat, eta egia esan da, hasi zen funtzionatzen, poliki-poliki, urtetik urtera handiagoa egiten, eta, omen gaude gaur egun.
Eta, bueno, DBH-ko ikasleak parte hartzen dute, ezta? Eta guztiak parte hartzen duzue edo nola? Ez, egiten da casting bat eta pues nahi dutenak egiten dute eta gero erabakitzen dute nor sartzen da eta hori eta gero ja taldeak daude eta pues bakoitza joaten, osea, bakoitza dauka bere taldea. Egia da casting egiten ez dela inor kanpoan gelditzen inoiz. Da besterik gabe ikasle entrebeziak ikusi eta ba, hoien arabera talde desberdinetan sailkatzeko ikasleak eta laguntzeko haiei ere prestez badaude edo nahi baldin badute talde batean parte hartu konkretuki, ba, formatu daitezen parte horretan eta taldean la urteetan zehar evoluzionatu dezakete eta taldez mugitzen joan, ba, askotan gertatu zaigu, atretzoko norbait gero pasatu nahi izan duela dantzari izatera edo abeslari izatera eta aukera dute eta igual lehenengo urtean lotxagatik ez dira usartzen edo ateratzen zaie sarreran egiten diegun frogatxoa deitu dezagun, porque ez da, ez da kastin bat, da, bueno, hasierako frogatxo txiki bat, ez egin ongi ateratzen, edo zaurduri daude, edo inkluso, batez ere egiten dugu, benetan, egon nahi dutela demostratzeko. Zen, egia da, askok, kale egiten diotela proba horri, ez dira etortzen, eta orduan, benetan, hor daudena dira egon nahi dutenak barruan. Eta badakitelako suposatzen dirako esfortzu bat hori prestatzeak eta horregoteak, baina beti ere inor kanpoan gelditzeko helbururi gabe, guztiz kontrakoa. De hecho, nahi dugu urteren batean genuela kristoneko eskaera, orduan bai utzi behar izan genetun bi edo hiru ikasle kanpoan, baina beti ere haiekin adostuta urrengo urtean barruan egongo zirela eta sartuko zirela. Eta kasuren batean, ba, orientazio departamentutik eta familiarekin hitz egin da ikusten badugu garrantzitsuago direla beri ikasketetan zentratzea, ba, ez da bilelako ongi edo dena delako batik, orduan bai horrelakotan aholkatzen zaie, ba, urtetxo bat itxarotea ikustea nola doakien DBH-en, zen oso gaztea dira sigarren mailan, eta badute denbora apuntatzeko, eta horrela ibiltzen gara bai. Eta ze trebetasun daude? Atretzo, multimedia, abeslariak, aktoreak, dantzariak eta akrobatak daude, gero ere komunikazioa eta gidoilaritza dago, eta jazta. Hoi dira taldeak bai. Eta, bueno, familiak ere bertan implikatzen dira, ez da? Eta nola laguntzen dute hauek? Guraso batzuk orkestan parte hartzen dute, beste batzuk atretzen laguntzen dena egiteko, eta eta jantzi gintzan ere, baditugu, badugu ama talde oso potente bat, aurten, ez dakit esango nuke, egun jantzitik gora daudela musikalean aurten, eta guztiak eskuz egina daude, esan nahi dut ez dago ezer erosia, dena da jantzien moldaketak, egia esan da, aurten egin den jantzi gintzan lan izan dikaragarria ama jostunen taldean. Egon dira, kasi guk, ensaioa genuen igande guztietan, hori egon dira jota fuego. Eta, bueno, zenbat denbora egoten zarete hau dena prestatzen? Hasiera-hasiera azten da maiatzan. Maiatzan, orain estrenatuko dugu, eta segurazki datorren astean, hasiko gara, ja, urrengo musikalerako lehenengo ideiak maiganean jartzen. Eta horrekin azten gara egituratzen poliki-poliki gidoia, eta ekainera arte gidoia egituratzen dugu. Behin ekaina pasatuta eta ja, berriak inkorporatu direla, sartzen dira gidoilari berriak taldera ere, norari iraneri gertatu zitean bezala, eta behin, hasten gara orduan, idazten historiaren eduki zehatzak, hitz zehatzak eta nolabait esaldiak, ez? Ja dakigulako zenbat pertsonaia ditugun, batzutan ere moldatu behar dira, ekainan zenuen ideietik iraiera moldatu behar dira zen sartu da jende berria, eta sartu behar dituzu pertsonaia gehiago, mundu guztiari emateko bere aukerak, eta numeroak pixkatongi pentsatu, kokatu alden neurria bestuario aldaketeik hiperazkarrak izan ez ditzaten, osea, diseinatu behar da oso modu, ez dut behar da oso ongi egitura osoa. Funtzionatu dezan dena jariotasun batekin eta la oso lan mardula da, bain gidoiarena. Eta oso garrantzitsua zen horren gainean egituratzen da ostean datorren guztia. Eta urteetan zehar bilakaerarik jaso du musikalak? Bai, bai. Osea, lehenengo musikala ikusten duzu eta ostira honetan plazaratuko duguna, eta bi gauza erabat ezberdin dira. Kantak, dantzak badaude, esentzian eta funtsan mantentzen du, eta nortasuna mantentzen du, baina maia teknikoan, bai abeslariko puruan, bai erabiltzen dire mikrofonoko purua, musuzeneko musika, ikusgarritasun, estenografian, argiztapenan, horrek egin dugora ikaragarri azken urteetan.
Eta aurten berrikuntzarik duzue? Ba, adibidez, mai berria daukagu, mikrofonoetarako. Orkestra... Orkestra, aurten, urasoekin eta irakasleekin eta ikasleekin ere. Ikasle horiak dira, nahaztu dira, ikasle horiak guraso, jasoko komunitateko jendea, izen eman, jendeak izen eman du, orkestra propio bat sortzeko. Eta, bueno, gaiaren inguruan urtero aldatzen da gaia, ez da? Eta gai sozialak edo dira beti? Bai, beti urtero lantzen dugu gai sozialen bat, eta beti ikasleek aukeratuta. Hori da, guretzako garrantzitsuena prozesua da, eta prozesuaren parte ikasleak protagonistak izatea prozesu horretan. Eta gaia herri txikien despopulazioa, urtengo gaia haiek aukeratu zuten. Eta zergatik aukeratu zuen gai hori edo? Pues bereziki, bagenden pilpilean zegoen gai baten bila, eta egunkaritan begiratuz, eta informatuz, eta ikusiz, haber nondik atera genezakeen, gai bat hurbilekoa, eta aldi berean, gure ikasleei nolabait gehiegi eragiten ez diena, baina behar dutena kontzientziatu, ez? Eta, joe, esan gen, gure ikasleak hiritarrak dira, oza, jaso ikastola Iruñerdian kokatuta dago, orduan, behar genituen ere, herri txikien inguruan nolabaiteko hausnarketa bat egin, eta hartara, harremanetan jarri ginen Fundazioen Emplearekin. Eta Fundazioen Empleak eman zegoen formazioa, bai gidoia sortzerak orduan, sensibilizazio saio bat egin zuen gidoilariekin ere, eta gero unitate didaktikoak ere sortu ditu, inguruko eskolak etortzen direnean musikalek ustera, landu ditzaten despopulazioaren gaia aldez aurretik. Eta gero, gidoia nola sortu zuen, nola sortu zuen hortik historio bat? Eta zein da historiaren sinopsia edo? Ba, taldeka jartzen gara normalean, eta eszenaka jartzen gara idazten gidoia, ideiekin eta pertsonaiekin kontuan izan da, eta... Azkenean, egituratzen dugu badugu arbela handi bat, eta arbela horretan jarrita ditugu estena bakoitza. Sortzen dira beste, arbelaren beste aldean, sortzen dira pertsonaiak, pertsonaien arteko loturak, hori guztia joaten gara poliki-poliki garatzen badago taletxo bat, arduratzen dira pertsonaien backgrounda sortzeaz. Beste batzuk, numeroetaz arduratzen dira musika bilatzeaz, beste batzuk arduratzen dira estena bakoitzan zer gertatuko den zehazteaz. Eta behin dugula nolabaiteko laburpen bat estena bakoitzan zer gertatuko den, ze kanta egongo diren, kanta bakoitzak zera diraziko duen, orduan ja pasatzen gara idazketa fasera. Eta Irenek azaldu duen bezala, sartzen dira bakoitza estena batera, eta irekitzen dira estena guztiek batera, zen oso garbi dugu zer den kontatu behar dena. Baina prozesua, aurreko prozesua ez tabai da asko, izte egiten dugu asko, numeroak asko pentsatu, nondi nora joan daitezkeen, hori lan oso potentea da, eta oso polita egiteko bere. Eta Emplea Fundazioarekin elkarlanean aritu aritzeaz gain, beste kolaborazioaren bat izan duzu? Bueno, beti ditugu gure atzean Nafar Gobernua Euskara Bidearen bitartez, eta Euskaltzaindia. Biak azkenean gure proiektuaren helburu nagusietako bata ikasleen aisialdian ere euskaraz aritzea, eta nolabait izatea plataforma bat euskararekin jarraitzeko eta euskaraz sortzeko eta gure euskararekiko atxikimendu hori lortzeko, ez? Eta zer izaten da zaiena? Zaiena? Zuk zer esango zenuke dela zaiena, Irene? Abestiak, letren abestiak egitea, uste du. Osa, sortzen dituzu ezuek letren abestiak. Kontuan izan behar dugulako originala eta... Errimak. Bai. Errimak, gero... Ze pertsonaia kantatzen duen, pertsonaia hori nork egingo duen eta ze tesitura daukan hori kantatzeko, iritsiko den ez den iritsiko, koro badagoen atzetik edo ez, hori badaude, bueno, bai da lan, niri gustatzen zaite lan hori, oso polita iruditzen zaizen, nolabait, gidoiak izan ditzaken utxune asko estalditzakezu abestien parte instrumentaletan testua sartuz, eta hor badaude, trukillo batzuk guia urtekin ikasi ditugunak, ez, ba... nolabait borobiltzeko historioa eta politago geratu badin. Eta nondik ateratzen duzu hau egiteko denbora? Ba... klasetik... Osa, klaseak bukatuta asteren, astearte, asteazken eta ostegunetan daukagu entzaioa.
Eta gero igande batzuk ere baditugu. Mhm. Bai. Beraz, zuen denbora librean prestatzen duzu, ez? Bai. Bai, orduzkanpoko ekintza bat balitz bezala, elkartzen gara, baina egia da, nahiz eta orduzkanpoko ekintza bat izan oso konektatuta dagoela klasean egiten den edukiarekin, zen adibidez dantzak jarretzen dute gorputz hezkuntza izaten, edo gorputz hezkuntza landu daitezkeen gauzak izaten, atretxo taldea da teknologia landu dezakezuna, multimedia taldea dira teknologia berriekin landu dezakezuna edo zen gauza, gai sozialak sar daitezkeen gizarten, naturan, seguntze gai den, eta nolabait, ba, erabiltzen du metodologia STEAM metodologia da, zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematikak uztartzen direlako proiektu bakar batean. Beraz, oso konektatuta dago ikastolak nahi duen ikasleen profila horrekin, ez? Eta ikasleak nolakoak izatea nahi dugun. Eta lortzen du ikasleen gandik atxikimendu bat ikastolarekiko oso potentea. Eta normalean ikasleak prest zaudete bertan parte hartzeko. Bai. Osa, ilusioa egiten duzu. Bai, ilusioa. Hombre, pentsatu behar duzu, 12 edizioaren ostean, ikasleak zain daudela DBH-ire iristeko musikalean parte hartzeko, zer ikusi dituzte musikalak ikastolan, ez? Denbora osoan, ikusi dituzte dantzan txikitatik, egon dira buru belarri, imitatzen dituzte patioan, jolasten dute musikalera patioan, LH-koek aurten adibidez egin dute musikaltxo bat ere gureak imitatzen, pelikulak egiten dituzte 6. mailan ere, eta 5. mailan, orduan, nolabait, arte kultura hori badugu ikastolan eta urteekin joan da garatzen musikalari esker egin batean eta irakasle batzuen bultzadari esker eta sortzen ditugu gutxienez sormen gaitasuna duten ikasleak ziur sortzen ditugu ikastolan. Gero ere kampus bat sortu duzu, ez da? Horixe, Ekainaren azkeneko hasten eta uztailaren lehenengoan, bitxanda desberdinetan, kampus bat antolatu dugu, musikalak dituen lan egiteko modu horiek, nolabait, aste batean konzentratzen ditugu, eta LH-eko 6 urtetik 12 bitarteko aurrentzat, aukera dago parte hartzeko eta musikaleko esperientzia bizitzeko modu konzentratu batean, goizez, ikastolan, guraso lanean doden bitartean, goizeko 8 urtetik aurrera, eta alde horretatik oso pozik gaude zen arrakastatxoa izaten ari da, azken urteetan, eta jendea tortzen ari zaigu kampusean parte hartzera. Eta kampusa noiztik egiten da? Ba, ziko da Ekainaren 20-an, 20-28-ra, eta gero Uztailaren 1-5 dira bitxan da. Osa, nahi dut, Hau da, 3. urtea. Hirugarren urtea da, osake hasi ginen 2021-an, 2022-an. Eta nolako harrera dauka? Ona, urtero 50 lagun inguru izan ematen du, 40-50, eta gire esan da, aurten bigarren aldiz ere inauterietan ere kampusa egin genuen, eta baita ere oso ongi funtzionatzen du gire esan da. Eta ikaslek pasatu dute primera. Eta, bueno, ze hitzordu daukagu, ze ostiral honetan da, ostiralean, amarrean. Eta ze ordutan, non... 11:00 izango da jaso ikastolaren zat, ikaslen zat, eta beste ikastola batzen zat, uste dut. Eta gero 7:00 da gurasoentzat eta ikusteko nahi dutena. Ez da zinintzen, eta arratsaldean irekita dago publiko orokorraren zat. Ez da sarrera asko gelditzen, egia esan da, badaude oraindik 100 bat, baina... Barenien kasi lepo dago, eta behintzat beko partea bastante beteta, eta goian hasi daia betetzen, hasi que pozik gaude harrerarekin, baina, bueno, sarrerak hartu nahi dituenak espabilatu ezala, bestela, igual gara daiteke gabe. Eta non hartu behar dira, edo zer egin behar da? Auditorio Baranaineko web horrian, irubebikoitza.auditoriobaranain.com, hemen seguro rotuloa jartzen digutela, hemen? Asi que... Bueno, ba, primeran, ea jendea animatzen den bertara gerturatzera. Espera. Ea bukatzen diren sarrerak, eta zuei, ba, mi esker gurekin. Zuei. Zuetera etortzagatik. Mi esker. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, ostarte zabalak nagustuko dira arratsaldean. Goizean, ordea, zerua odeitsu egongo da, batez ere Kantauri isurialdean eta oraindik zirimilia egin dezake, bereziki Gipuzkoa eta Nafarroa ipar partean eta Lapurdin. Eguerdirako odeitza saretu joango da eta arratsaldean eguzkitsu egongo da, goi odei batzuekin. Ekialdean gehiago kostako zaio odeitzari arintzea.
Haizea ipar ekialdetik finkatuko da eta temperatura maksimoak 3-4 gradu igoko dira eta 20 gradu ingurukoak izango dira. Ostegunean giro eguzkitsua eta temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Egun sentiko behelainoa desegin ostean, giro eguzkitsua gailenduko da, goi hodei zuri batzuekin. Baliteke itsasertzean goiz partean behe-hodei batzuk agertzea. Goizeko lehen orduak nahiko freskoak izango badira ere, maksimoak 23 gradu ingurura igoko dira. Arratsaldean haize ipar ekialdetik ibiliko da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan bearekin gaude HT gelditutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, eskerrik asko eta zuek? Oso ongi baita ere. Uh-huh. Bueno, maiatzaren 11an, larun batean, HT-aren aurkako eguna ospatuko duzu Iruinan, ezta? Uh-huh. Eta bueno, horrekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixkat jarri testu inguruan. Uh-huh. Testuingurua Euskal Herria mailan abiadura handiko trenaren lanek aurrera jarraitzen dute. Nafarroaren kasuan orain esleitu da eta lanak hasi dira jadanik Tafalla eta Kampanas edo Arrizabalagaren artean. Aurrekoan izan genuen mendimartxa bat, hori dena ikusteko, eta bueno, izugarria da inguruko herriei eragingo dion kaltea, ez? Barasoain, Garenoain, herri hoietako jendeak, zen abiadura, bueno, ja dago markatuta gutxi gora bera trasaketa, zen dakizuen ez tren hau dijoa lerro zuzenean, ez? Mm-hmm. Eta orduan horre egingo dira izugarrizko lur mugimenduak, itzelak, eta horrek esan nahi du hondakindegiak sortuko direla, eta hondakindegi horiek, lur mugimendu horiek, joango dira jendeak daukan lurrak, bueno, abeltzainen lurrak eta nekazarien lurrak estaliko dituztela, ez? Mm-hmm. Ordu beraz, bueno, desastre izugarria izango da. Eta hortaz aparte, aurkikuntza arkeologiko interesgarri batzuk egon dira, Lagariposa izeneko lekuan, kastelun bat agertu da, eta gero Muruarte derretan, eta baita ere Santa Cecilia baseliza dagoen, kokatu dagoen lekuan, bi leku horietan aurkitu dute kastro bat eta kastro bi, zeudela, eta baita ere zeramika zeltiberoaren zatiak, eta hola, ez? Badirudi herriska hauek zirela Irulegi esku agertu zen herriska horren garaikideak, ez? Gutxi gora bera. Eta aurkikuntza arkeologiko interesgarri horiek Euskal Herriko historiari kriston pistak, ez? Emango lizkioketenak. Hori dena, bueno, ezabatuko dute, zeingo dute begiratu, zer agertu den, karpeta batean sartu eta gero berriro estali. Ez zaio emango daukan garrantzia, ez? Ba, jendeak denok ezagutu dezagun, ez? Zer dagoen hor, ze balio historiko daukan hori guztiak. Uh-huh. Eta inguru giroan ze eragina izango duke? Lehen esan dudan bezala, abiadura handiko trena joa lerro zuzenean, horrek esan nahi du ez daukala inungo ezin dela lurraldeari egokitu esan nahi dut alderantziz lurraldea egokitu behar da HT-ri, ez. Mm-hmm. Horrek esan nahi du, bueno, efektu barrera ezi efektua sortzen dela. Eta horrek izugarrizko eragin kaltegarria dauka pertsonen mugimenduak, baita ere basa faunaren mugimenduan, biodibertsitatearen korridoreetan, ez? Eta, bueno, gero lur mugimendu itzelak ematen dira,
eraikuntza honetarako, zabalera, bueno, nahiko zabala da ere bai, eta pues, trazaketa osoa, badijoa, hori tunelak, tunelek ere kriston eragina dute batez ere akuiferoetan eta sistema, lurrazpiko sistema hidrogeologikoetan, eta baita ere, bueno, lubakiak, etengabe egiten dira, zubibideak, ez? Orduan, hormigoi asko erabiltzen denez hori egiteko, horrek ere, CO2 emisio asko isurtzen dira ingurugiroari. Eta gero, behin martxan jarriko balitz, noizbait, zeren, bueno, daramateia urteak eta urteak eta urteak, eta lanak hain dira konplexuak, ez? Ba ez dira inoiz. Osea, oso motel joaten ari da abiadura handiko trena, ez? Paradoxa hori egin dezakegu. Gero, behin martxan jarriko balitz, bueno, ba, datuak esaten dute, konsumitzen duela, HT konsumitzen duela, hiri 25.000 biztanleko hiri batek konsumitzen duen energia, ez? Orduan, beraz, ba, bueno, beti esan dugu kalteak, itzelak, ekarriko lituzkela, azpiegitura honek Euskal Herrira, batez ere baita ere zorpetze itzela ekartzen du, zen hau dena langileen zergen bitartez ordaintzen da, ez? Baina etekinak dira enpresa eraikitzaileen zat, orduan dago diru publiko baten trasbasea, esku poltsiko pribatu egi, ez? Eta, bueno, pues, gure irudikoz da Euskal Herrian behar ez den azpiegitura bat, eta kalteak amaitezinak dira, kalte zerrenda, baina onurak gutxi. Eta horrin aurre, ze alternatiba proposatzen duzu zuek? Edo zer da daukazuen ideia? Bai, HTE gelditu beti indiogu uko alternatiba teknikoei emateari. Guk aldarrikatzen dugu jendarte eredu aldaketa sakona. Eta agian hildoa izango litzateke desazkundearen hildoa, ez? Izan ere, konturatzen gara, abiadura handiko trena dago azkunde ekonomikoaren parametroetan eta globalizazio ekonomikoaren parametroetan kokatzen dela. Eta horrek esan nahi du, azkunde ekonomikoa trampa hutsa da, zeren ekonomia azkundeen azten den neurrian bizitza kalitatea eta bizitza murrizten da. Ikusten dugu daukagula lur planeta bakarra, baina biztanle bakoitza Europan eta baita Euskal Herrian ere konsumitzen dugu lau lur planeta eukiko ba genu bezala. Beraz, baliabideen mugarekin topo egin dugu aspaldi, eta gure irudikoz hori dena bideratu beharko gintun hori guztiak aldatzeko gure ekoizpen sistema, gure kontsumo sistema, eta bueno, pues, lehen esan dudan bezala desazkundearen parametroetan, ba, Antonio Turiel bezalako zientzialariek esaten duten bezala, ez? Beraz, hori da guk planteatu dezakegun alternatiba bakarra momentuz, jendarte ereduaren aldaketa. Beraz, ez duzu HTE-aren beharrik ikusten. Inolaz ere, izan ere, gertatu da fenomeno bat, Euskal Herrian da duela bi hamarkada bagenun tren sare izugarri ona, ez? Bai Nafarroan, baita Gipuzkoako partean ere, ez? Eta bueno, ikusten dugu nola bi hamarkada hauetan joan dira desegiten eta kaltetzen zeuden zerbitzuak. Tren zerbitzuak, desagertu dira apeaderoak, desagertu dira geltokiak, desagertu dira milaka lanpostu, eta horrek eraman du, ba, tren zerbitzuak kaltetzera, nabarmenki,
Eta, bueno, lehengo trena, tren tradizionala, gu horren alde egon geha beti, lehen zegoen tren zerbitzua, ba, ematen zuelako, ba, herriz herriko zerbitzua, eta baita ere, herriak hiriburuekin, ez? Lotzen zuena, izan ere, Euskal Herriko jendearen mugimendu gehienak ematen dira herriz, herri, ez hainbeste hiriburuz hiriburu, eta hori da HTren planteamendua, ez? Eta, bueno, lehen esan duan bezala, tren tradizional honen kalitate, osea, zera, ukertzea, joan da, paraleloki, nola egin den, inbertsio guztia abiadura handian, ez? Mm-hmm. Beraz, abiadura handiaren alde eman den diru guztiak, ez da inbertitu tren tradizionalean, ez? Eta, bueno, pues ikusi dugu nola kaltetu, ze kaltea, ez? Eragin dion horri, berez, jende langile klase, oza, jende langile gehiengoaren kalte izan da, eta kalte horiek ari dira sumatzen orain gehien bat, baina duela hiru hamarkadaia joan da ikusten. Eta hainbeste desabantaila baldin baditu, zergatik uste duzu jarraitzen dutela hor atxeteara eraikin aian edo? Bueno, hor ikusten da alde batetik inertzia perverso bat dagoela, gero zeintzuk dira jendarte honetan agintzen dutena, benetan dira enpresa eraikitzaileak, ez? Da lobby, eraikitzaileen enpresen lobbya, horrek albidetzen du espekulatzaileek espekulatzera, eta alderdi politikoak daude guztiz konpintzatua beraiekin. Orduan, askotan hitz egin dugu puertas giratorias, politikari batek usten dionean politika, usten duenean, pasatzen da enpresa batetara, ez? Eta orduan, hor daude denak konpintzatuak, eta beti kritikatu dugu, tren honen helburua ez da pertsonen bizitza kalitate hobetzea, baizik eta dirudunen poltsikoak potolotzea, hori da. Orduan horregatikan segitzen dute, zen jende herriko jendeak, daramagu abiadura handiko trenen aurkako mugimenduan 30 urtez, eta jende asko milaka lagun aldarrikatu dugu tren honek ez duela ezertarako balio, ez dugula ezertarako behar, baina sistemak, botereak segitu du, jarraitu du horrekin, eta hor ditugu politikari nagusiak, EAJ, PSN eta baita PP, pues bat egiten dute abiadura handiko trenaren onura eta obrak, ez, bultzatzen jarraitzen dute. Eta, bueno, pues guk esan dugu beti ezetz, baina gure ustez da interes pribatuek eramaten dutela inertzia perverso hau. Eta zer gertatu da Irun Brinkola trenaren? Bai, hor, hortxe, zegoen berriro ere, izugarrizko aldiriko trenen zerbitzua, duela 10 urtez, bazen un tren bat 20 minuto oro, kriston puntualtasunarekin, eramaten zintuna, herriz herriko, nahi baldin bazen un Irun Tolosara joan, edo Irun Donosti, edo Tolosa Donosti, edo Donosti-Ordizia Irun, bazen un zerbitzu oso ona, oso azkarra gainera, eta hori dena, ari dira desmantelatzen, eta orain batzutan, kendu dituzte zerbitzu pilo bat, egun batzuetan ez dago zerbitzurik bat ere, eta daudenak etortzen dira atzerapen izugarriarekin. Eta hori da, hirugarren aria, deitzen diotenari, abiadura handiko trena, helduko delako Donostira, orain eraikitzen ari direna, baina hori horretarako, prestatu elizateko, ari dira aurreko trena, eren zerbitzu guztiak bertan bera guzten, eta horrematen ari da izugarrizko paradoxa, ez? Zeren
tren tradizionalarekin, aldiriko trenarekin, murrizten ziren kotxe erabileraren, murrizten zen kotxearen erabileraren beharra, jendeak hartzen zuen trena, zerbitzuz, kalitatezko zerbitzu ematen ziolako eta euren beharrak asetzen zituelako, eta orain, tren hori ja ez dagoenez, jendea dago behartuta, kotxe hartzeko, beraz, bueno, horrek suposatuko du, izugarrizko trafiko, errepidetako trafikoaren azkundea, ez? Eta beti hitz egin dute hori, trafiko hori murriztu behar dela, eta horretako jartzen dutela trena. Orduan, beraz, ikusten dugu zenolako kontraesanak sortzen ari diren abiadura handiko trenaren ezarketarekin. Eta gertatu da, bueno, dirua bideratu dutelako abiadura handiko trena. Ez, bai, hori da, hori da. Inbertsio guztia, eta orain pues, egiten ari dira trazaketa, abiadura handiko trenaren trazaketa berri egiteko, pues, ari dira tunelak irekitzen, eta bar, eta orduan horre galeazten du, ba, oiko trenaren funtzionamendua, behar bezalako. Eta, bueno, amaikare, oza, amaiatzaren amaikerako zer prestatu duzu, zer da... Bueno, pues, egiten dugu urtero, abiadura handiko tren aurkako eguna Iruña herrian, Iruñan. Eta, bueno, orain honetan, egingo dugu, hasiko da jardunaldia eguerdiko 12etan, manifestazio batekin, Gaztelu plazatik, aterako dena. Lehenago, hartuko ditugu, sinatuko ditugu alegazio batzuk, zen orain ja etxabakoitzen, badirudi PESISa martxan jartzen ari dela, eta PESIS horrek kontemplatzen du, ba, abiadura handiko trenaren geltokia hor eraiki ahal izateko, etxe bizitzen eraikuntza, 12.000 etxe bizitzen eraikuntza, eta, bueno, ba, honekin batera, jende asko, etxabakoitzeko langile jende asko kaltetua egonen da, zeren orain arte, pues, PESIS honen ezarketa baliatu, PESIS hau ematen etzena, etxabakoitz egon da guztiz abandonatua, eta ez dira zerbitzu asko eraiki, eta jendearen bizitza kalitatea hobetzeko ez dira neurriak hartu, ez? Irungo udalaren partetikan. Eta orain, PESIS hau aurrera eramaten baldin bada, ba, bueno, pues horrek suposatuko du etxe pilo bat eraikuntza, baina bertako jendearen txat, ba, izango dira kalteak besterik ez lizkioke ekarriko. Eta horren aurrean, sustrai erakuntzak, abian jarri du alegazio kanpaina bat, ez jendea sinatzeko. Orduan, hasiko gara jardunaldia alegazio horiek sinatzen. Eta gero, aterako da manifestazio bat, bloke ezberdinekin, pues egongo dira alde batetik, bueno, manifestazio honek konbokatzen du alternatiba, zera, transizio ekosoziala justo baten aldeko plataforma dela karta sozialak abiatuta, eta hor bloke ezberdinak egongo dira manifestazioan, egongo dira pentsionistak, eta baita ere, haietako bloke bat izango dela abiadura handiko trenaren aurkakoa, ez? Orduan hori izango da eguerdian, gero izanen dugu bazkari bat Arranon, gaur amaituko da epea, izena emateko, gero nahi bali moduzu emango dizuegu telefonoa apuntatzeko, bazkari horretara. Eta gero arratsaldean izanen dugu kantu jira, abiadura handiko trenaren aurkako abestiekin, eta horren ondoren egongo dira kontzertuak herriko tabernan, Antzina Jarauta kalean, eta hori izango dugu Kutxaratxaz taldea, Gasteiztik datozenak erreak kale horretik, baita ere Mas Malos Geltaf talde berri bat, eta baita ere Zaunka emakume talde bat Lizarraldetikan etorriko dena, eta gero DJ Jokin ere egongo da, gaua alaitzen. Eta hori zer dutan izango da? Hori, pues, orain ez nahi zoritzen memoriaz, baina nik uste dut zortzitatik aurrera izango direla kontzertuak Antzina. Eta, bueno, ze espero duzu egun honetaz? Bueno, pues, beti bezala jendearekin elkartzea, ongi pasatzea,
oroitaraztea batu oroitaraztea jendeari ez dela berandu borrokari batzea, oraindik gelditzen dela abiadendiko tren pilo bat egiteke, nahiz eta asko ja eraikia dagoen, ez? Nahi dugu ere azpimarratu ari direla Next Generation fondo, diru fondoak, inbertitzen orain lehen esan dudana Tafalla eta Arrizabalagaren arteko tramoan, ez? Eta baita ere Castejonengo zubia ere eraikitzen ari direla eta bueno, hori dena salatu nahi dugu jardunaldi honekin, baina batez ere mezua litzateke batzea borrokan ez dela berandu eta guztion aldeko borroka dela, lurraren defentsa guztiak bezala, ez? Eta atxeteren aurka eginez egiten dugu lurraren aldeko defentsa, eta iruditzen zaigu inoiz bineon garrantzitsuagoa gaur egun defentsa hori egitea. Eta bueno, ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait aztu zaigun? Ez dakit, hemendikan mezu, elkartasun mezu bat mundu osoan zehar lurraren alde borrokatzen ari diren guztiekin, ez? Guztiei, helarazi nahiko genioke. Atzo adibidez, egon zen ekimen bat oso unkigarria Berangon, Bizkaian, hor eraiki nahi dute baita ere espekulazioa, hor bertan herrian gelditzen den lur sail berdegune bakarrenetariko bat. Hor gazte batzuk zeramaten aurrera agroekologia proiektu bat, etorri ziren atzo kanporatzera, ez? Etorri ziren ertzainak, eta hor egon zen jende multzo bat horren aurka resistitzen, kateatu ziren, enbidonatu ziren, eta esierialdi bat egin zuten, desalojatu nahi duten eremuan, ez? Mm-hmm. Eta ertzaina etorri zen, eta jende guztia kanporatu zuen, eta bueno, oso triste izan zen, galdu dutela eremu hau agroekologiarako, beraiek aldarrikatzen dutela jarduera hori lur horretan egitea, etorkizuna delako eta arnazgunea delako. Baina, lehen esan dudan bezala, interes espekulatiboak eta enpresen interesak eta aberatzen interesak lehenesten dira, zoritzarrez, gure jendarte eredu honetan. Eta orduan, orain kanporatu dituzte hortikan, eta gelditu da enpresa eraikitzaileen esku, ez? Eta orduan, alde batetik hori triste da, baina oso onuragarria eta oso indartu gintun asko ikustea hor zegoen jendea horren alde eginez, ez? Bere gorputzak jartzen eta ekintza zuzena eta desobedientzia aurrera eramaten. Eta hori da pizka bat atzete gelditun beti aldarrikatu dugun borroka moldea, ez? Bueno, mila esker gurekin dorteagatik, eta ea jendea animatzen den larun batean gerturatzera. Hori da, espero dezagun. Bueno, vale. Ondo segi, agur. Eskerrik asko, berdin. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.